Gaur Ugaldebentaz zelaiara hurbildu gara, Mariño Real Union taldeko emakumeekin egoteko, Orezko Erregional mailan aritzen dira, baino aurten balegako txapeldunak izan dira, eta horregatik, helduen urtean Euskal Ligan jokatuko dute. Eta hortarako, hortaz solasteko hemen ditugu, bi jokalari, Mireia Zumeta eta Maria Diez. Zer modu zaudete? Osongi, konten. Bueno, lehenik eta behin, zorionak, aipatu dugu, ligako txapeldunak izan zaretela urten, Orezko Erregional mailan, eta horregatik Euskal Ligara igotzea lortu duzuela. Pentsatzen dut, hasiera batean dena izan dela emozioa eta konten egotea, baina, aste batzuk pasatu dira, eta ez dakit pentsatu duzuen, eta nola sentitzen zareten orain, aste batzuk pasatu eta gero? Oraindikan pozik, baina, gehien bat da pixkat motivazioa, emozioa, ikustezu nola iristen den bukaera, eta bukaera iritsi bezain pronto iritsiko da hasiera, udara tita batean pasako da, eta, pentsatzegu nola izangoan hasiera hori, ez? Bai. Mire esan duena, gauza bera, azkenean, hori. Ederki, erran dugu, ligako txapeldunak izan zaretela, bikain egin duzuela aurtengo denboraldia, emaitza bikainak lortu dituzuela, hain zuzen ere, soilik bi partidu galdu eta bertze bi berdindu egin dituzuela, eta bertze guztiak irabazi. Ez dakit zer izan den gakoa edo baduzuen zerbait ere berezia egin duzuela aurten, lan hori egiteko, hain, lan bikaina egiteko. Azkenean, daramazkigu urte asko maila hontan, ez dakit 4 o 5, eta azkenean oinarri handi bat jutentzea sortzen, eta oinarri horrekin eta aurten emandako gauza edo ez dakit, erabaki berrikin, entrenatzaile berriak, jende berria taldean azkenean jutentzea gauzak gehitzen, eta danak egiten du azkenean gora egiteak. Eta pasaden urtean lan asko egin genuen, porque ikusi genuen objektibo hori lortu genezakegula, orduan saiatu ginen aurreko denboraldian, baina denboraldietan pasada, bai. Helburu garbi bat zenuten hasieran eta lortu duzue beraz helburu hori. Gainera aipatu duzue aldaketa batzuk ere izan dituzuela aurtengo denboraldian, eta horietako bat Real Unionekin egin zenuten hitzarmena dela, ez? Aurten Mariño Real Union izenaren barrenean, ez? Aritu zarete, eta pentsatzen dut bertze baliabide batzuk edo bertze lan egiteko modu batzuk ere izan dituzuela, aintzinetik ekartzen zenutenak ere. Mariño badakigu erreferente izan dela emakumeen futbolean, eta horri gehitu zaio, ez, Real Unionen lana. Uste duzue horrek ere, eragina izan duela aurtengo denboraldian eta lortu dituzuen emaitzetan? Azkenean beti bi klub elkartzeakoan, baliabide handiena ekonomikoki bi klub dira, eta gero baude beste baliabide batzuk, entrenamendu gehiago, gimnasio aukera genekan entrenamendu horretikan. Entrenatzeko, orduan, hori. Ordutegi berriak, egun gehiago, bi egun entrenatzetik, 3 egun entrenatzea pasagea, orduan azkenean dana gehitzeu. Bai. Eta uste duzue, aipatu duzue, ez? Zenbait gauza aldatu dituzuela, entrenamendu gehiago zenituztela, azkenean, gehiago landu duzuela, eta pentsatzen dut ere plangintza berexiago bat zenutela aurten, ez? Horrela izan da? Gehien bat esan dakoa, beste entrenamendu bat, 2tik 3 entrenamendu izatea, eta gimnasioana. Azkenean, entrenamendu zelaian ordu terdi dakau, entrenamendu guztietan, baina beti ordu erdi lehenago gelitzen ginean, ostiraletan pixkat txarla edo partida prestatzeko, eta asteazken eta astelenetan gimnasio pixkat lantzeko, indarra eta. Gimnasioan, igarotzen ginen ordu bat edo 40 minutu edo, eta hori somatu egin da. Gero, jokatzen ginenean, somatu egin da, parte fisiko hori.
Ados. Bueno, aipatu dugu denboraldi honetan partida guztiak irabazi dituzuela lau kenduta, horietako bi berdindu eta bertze bi galdu. Justun galdu egin dituzuenak Antiguokoren kontra izan dira biak, hori izan da zuen aurkari zuzen aurten, ez? Eta beraiekin egon zarete, lidergotza hori batzutan konpartitzen, ez? Aldatzen. Nola izan da beraien kontra borroka hori, nolabait errateko, azkenean, zuen alde, erori dena. Hasiera batean pike handia, azkenean da zure aurkari esandakoa, ez? Potentena edo. Eta gero azkeneko partidotan, ez dakit akatsa izan da ez dakit, baina egia gertatzen da azkeneko partidoan dakazula hain maila berdindua. Zaudela partida bakoitzan ikusten, noiz dakan Antiguoko kasuntan partidoa, noren aukerak izango ditugun edo ez, eta azkenean askotan behitzen dizu gehiago besten lana zura baino. Ez dakit akatsa ditu ez, baina ez dakit, hor zerbait egon da beti azkeneko partidoan gehien bat. Bai, hori, eske azkenean ikusten zu bestea dagoela zu baino gorago, eta da como inevitable ez begiratzea, beraien emaitzak eta noiz jokatzen dituten eta hori guztia. Ez inevitable. Azkenean bilan dira, ez? Zuen buruari begiratu eta zuen lana egin, baino bertzeena ere pixkat ikusi eta zergatik ez, batzutan ere ikasten alda, ez? Ongi egindako hori aurkariaren aldetik pixkat ikasi ere, ez? Gaina beti zinean haiek lehenengoa juteakoan, zuk irabazi bertzen nun, baina beti itxaron bertzen nun ea haiek galtzen zuten ez. Gero ja tordiei buelta eman da, ja beste gauza bat da, orduan bai alabai behitu behar dituzu emaitzak, no queda otra. Bai, hori da. Hala ere, azkenean zuen alde erori zen erran bezala eta Ligako txapeldun izan zineten, liderrak bukatu zenuten denboraldia eta alde horretatik, noski, helburu guztiak beteta erran bezala. Eta helburu horiek beteta ere, bertze sari batzuk ere lortu dituzue tartean, Gipuzkoa Futbol Federazioak urtero ematen ditu, ez, denboraldi bukaeran sari batzuk, Gipuzkoa mailan futbol taldea unitzei, eta aurten zuek izan zarete sarituak ere, urteko talderik onena izendatuak. Eta, pentsatzen dut, sari horiek ere, arro egoteko modukoak direla, eta, emaitza horien edo lan guzti horien fruitua ere badela. Bai, hori, niri pertsonaki, sorpresa egin zitzaidan hori sari hori jasotzeak, baina azkenean, da pixkat normala, kakotxen artean, azkenean proiektu berria dago. Orduan beti erakargarri egiten da bi klub elkartzeakoan, sare sozialetan egon da arrakasta handia, Mariñora Unión, orduan egia da erakargarria egiten dela. Orduan berez ez dakit zeintzuk dian oinarri horiek sariak emateko, baina gero ikustezu eta hori esan dakoa. Oso erakargarria egiten den proiektua da, orduan nik uste dana elkartu dela eta horrela erori da azkenean, gero igotzeak. Sorpresa izan da, azkenean dakagu Gipuzkoan Erreala, Alabez ez baina, Eibar eta direlak como talde edo klub batzuk direla como más Arrakastatxu. Sí, como con más nombre, bai, izen gehiago dakatenak. Orduan, como, hostias, orain, en plan, por la cara, hor sartuta, en plan. Baina berezitako sari badan ikuste, Bai. Hori sinetxe egin behar duzu baita ere. Bai, dela. Ez dakit aldi berean aipatu duzu ez, pixkat sorpresa izan dela sari hori jasotzea, eta horrek ere ekartzen alduela agian zuengan presio gehiago edo alderantziz zuentzat ere helduen urtera begira motivazio gehigarri bat den sari hori jasotzeak, eta horrelako erantzuna jasotzea bertzeen aldetik eta zaleen aldetik eta... Nik uste gehien bat motivazioa, azkenean ezintzea erdara esaten den modun venirse arriba. Azkenean urrengo urtean, inbardezu borrokatu pila bat, aurkariak askoz potentuagoak izango dira, orduan horrek egiteizu pixkat sinistu zugan, zure buruan, sinistu aldezula, baina urrengo urtean lan handia dagoela. Orduan da pixkat nik uste nire pertsonalki motivazio handia. Bai, nik uste dut, ez gurea bakarri baina talde osan dakagun como pentsamendu bat, hori da. Da, como motivazio bat, pentsatzen duzu urrengo urteko taldeak izango direla gogorragoak, eta hori, bai, motivazio handi bat da.
Hori galdetu behar nizuen ere, heldu den urtean erran bezala Euskal Ligan arituko zarete, eta, jauzi handi bat da Euskal Ligan jokatzea. Ez dakit, oraindik ere falta da denbora, eta aurre denboraldia ere izanen duzue, tartean batxeen aldi bat, eta, oraindik ere agian goizegi da pentsatzeko heldu den denboraldian zer gertatuko den, baina hasiera batean aipatu duzuen motibatuak zaudetela, eta ez dakit zerbait berezia duzuen burutan aldatzeko berriz ere, edo lan egiteko moduan, edo nola edo zerbait solastu zareten horren inguruan, ez? Heldu den urteari begira, zerbait duzuen burutan dagoeneko pentsatua, lan egiterako orduan, edo taldekien artean bai, hizketan gabiltzan bakoitzan beti da zer gertatuko da, nor egongo da, norekin egongo da, norren aurka jokatuko dugun, ez? Eta ia da Bizkaian maila handia dola, Bizkaiko taldeak nahiko potentek dira, orduan hori kuriositate handia, zalantzak eta, baina guk jakiteak ze gertatuko da ez dakigu. Orduan azkenean oain izten nahi geha, ongi itxi behar dugu guztia eta gero ja gerokoa. Baina bai, pentsamendua godea, ber zer gertatuko da, hori bai. Bai, hori. Lan handia egin beharko duzue, baina aldi berean, motibagarria da, eta uste dut zuentzat ere, esperientzia handia, eta aukera ere, zergatik ez, ateak edo ate gehiago irekitzeko aukera egonen dela, eta bai zuentzat, taldearentzat, klubarentzat, aukera handia da eta esperientzia handia, ez? Gaina sartzen dituzu bidaiak, orduan ez da berdina, hemen Gipuzko aldean jokatzeak edo bidaiatzea taldearekin, eta gaina hori ez dituzuela ezagutzen, orain arte 4-5 urte hauetan, agian talderen bat aldatu da, baina beti jokatu duzu talde berdinen aurka. Baina orain talde berriak egon da, azkenan asteburu guztitan edo behintzat lehenengo bueltan ez dituzuela ezagutzen, izango duzu kuriositate hori, orduan beti ongo da zerbait txispa emango dizuna. Bai. Ederki, eta bukatzeko aipatu dugu, aukera handi bat irekitzen zaizuela, ateak irekiko zaizkizuela zerbait berriari, ez? Esperientzia berri bati, eta aipatu dugu ere, Mariño urte hauniz daramatzala emakumeen futbolarengatik lanean, orain Mariño Real Union moduan ere ari zarete, ez? Hori sustatzen, eta aurten lortu duzuenakin ere, bai zuen aldetik eta baita atzetik heldu diren, ez? Neska guztientzat ere aukera ederra da, beraiei ere, zuek erreferente moduan izanen zaituzte, eta beraiei ere ateak irekitzen zaizkie, hemen, ez? Eskualdean bertan, beraien hirian bertan, futbolean segitzeko eta sinesteko posible dutela segitu, ez? Ez dakit hori kontziente zareten edo, bai burutan duzuen eta helburu horrekin ere borrokatuko duzuen. Bai. Eske ni egon naiz praktiketan hemen, Mariñon, kluben, eta egon naiz txikiekin, eta ambiente hori de referente edo horrela, bai somatzen da, porque entrenatzen ginenean, esan ditzen, vamos a veros el fin, eta bai, ambiente hori somatzen da, eta kota como motivazio extra bat, hori da. Ni horatzen naiz kadete inanean edo, justo tortillan buelta, ez? Zuzinean txikia, eta ikusten zenitun haundilak, 20 urte, 20 piko, 30 piko, eta ikusten zenitun hor, haundilak, eta batean zuzea hori, eta egia da benetan, eta ez gara real bat, ez? Nik askotan pentsatuet, noeta beteta nola izango izateke, ez? Eta askotan ikustegu bentas beteta edo gal, nola sentitzen zean, bakarrik txikikin nola egiten dut, aupa Mireia, aupa Maria, aupa Mariño, ez dakize, eta nola entzute dituzun, eta zen nolako sentsazioa da hori, ez? Orduan egia da, aurten gaina esan digutela neska asko indutela matrikula, ez dakize. Duelatu ditu ekipo guztiak, bi kadete, bi infantil, bi alebin, eta bi senior. Orduan ez dakitzen dan proiektua edo ez dakit, baina egia da arrakasta izan dula, orduan horrek nik nahiko nuke gora egitea, onditzea, eta igoera batek laguntze baldin badu, urtero igotzea, edo saiatzea behintzat. Hori da, honekin bukatuko dugu, segi erran bezala lanean, bai zuengatik, bai zuen ametsengatik eta bertzeen ametsengatik borrokan. Zorionak berriz ere, lortu duzuen guzti horrengatik, eta zorte hon, heldu den denboraldian zuekin egoteko aukera ere izanen dugu, eta solasten joanen gara, ea zer moduz doan denboraldea. Bai, eskerrik asko.